Segundo bat, mesedez. Txosten baten, azterlan baten ondorioak aurkeztea da. Aldez aurretik eman dizuegu txostena, zertaz jardungo dugun jakin ezazuen, baina, bueno, aurkeztu ingo ditugu, txostenean datozen datuak, eta gero nahi baduzu edozein komentario galdera erantzutea, gustora egingo dugu. Eguna ere pixka bat apropos aukeratu dugu, datorren asteartean izango da Euskararen nazioarteko eguna, eta datorren astean, bostean, hasiko da Durangoko azoka, eta momentu egokia iruditu zaigu, euskaraz kultur konsumoak nola dauden eta nola gertatzen ari diren aztertzea. Eta, bueno, ez da zentzu honetan egiten den lehen lana, baina geure buruari egin diogun galdera da, nola eta zenbatetaraino parte hartzen duten, edo parte hartzen dugun herritarrok euskarazko kulturaren kontsumoan, eta beraziki nola erantzuten dion publiko euskaldunak euskaraz sortutako kultura eskaintzari. Lan hau egiteko kulturaren euskal behatokia erabili dugu tresna bezala. 2006an sortua kultura sailean dago eta kulturaren egoera eta bilakaerari buruz informatzeko daukagun tresna garrantzitsu eta indartsu bat da. Jatorria beraz, gaurko txostenarena eta datuena, hor dago kulturaren euskal behatokiak egindako parte hartzeari buruzko lan zabal batean. Eta lana egiteko hartu diren esparru geografikoak dira Euskal Autonomia Erkidegoa, Nafarroa eta Iparraldea. Lana laizter argitaratuko da bere osotasunean, baina esan dizuedan bezala, diren egunak direlako nahi izan dugu entresaka bat egin eta atentzioa jarri nahi izan dugu euskarazko produkzioan eta euskal hiztunak diren herritarren kontsumoetan. Inkesta egiteko 15 urtetik gorako 6.000 pasa lagunez osatutako lagina hartu da. En vísperas del Día Internacional del Euskera y a las puertas de la Azoka de Durango, de la mano del Observatorio Vasco de la Cultura, un centro de estudio que tenemos en el Departamento de Cultura, hemos analizado cuál es la realidad de las prácticas culturales en Euskadi y más concretamente hemos querido analizar la participación de la ciudadanía en aquellas actividades e iniciativas que se publican, que se producen o se representan en euskera, haciendo hincapié especial o poniendo especial atención a cómo es el comportamiento del público vascoparlante ante esta producción cultural. Y como ámbito de análisis y referencia hemos utilizado el de la Comunidad Autónoma Vasca, Navarra y Iparralde, territorios en los que se asienta la comunidad vascoparlante. El trabajo tiene además la virtualidad de que en la mayor parte de sus datos permite una comparación con un estudio anterior realizado en el año 2008, lo cual también nos da una perspectiva de cuál es la evolución que se está produciendo desde el punto de vista del consumo en estas prácticas culturales. En la base de las políticas culturales del Gobierno vasco, del Departamento de Cultura, y así lo hemos plasmado en el Plan Cultura 2019-2022, hay 3 ejes principales. El primero tiene que ver con el apoyo a la creación. El segundo eje tiene que ver con la promoción de la producción y la oferta cultural y el tercero tiene que ver con el patrimonio o con lo que denominamos memoria viva, memoria vizia. Por lo tanto, solemos insistir mucho en que en la gobernanza que tiene nuestra comunidad, el Gobierno vasco asume principalmente la tarea de poner
a los creadores en el centro de nuestras políticas culturales y favorecer el contexto que permita una creación de calidad. Pero somos también conscientes de que, en primer lugar, esa creación debe ser potente, y lo es cada vez más. Segundo, y no es nada fácil, tiene que ser visible, tiene que superar las barreras de comunicación que se producen en torno al hecho cultural, y el objeto de eso, sobre todo, que llegue a un público que tiene que existir para que tenga sentido esta creación cultural. Ese es el proceso que hemos querido analizar con este trabajo. Lehenengo, zehaztu behar genuen eta mugatu behar genuen zein den unibertsoa, zein den komunitatea, eta zer referentzia erabiliko genitun. Dakizuen bezala, Jaurlaritzak neurri ezberdinak, edo neurgailu ezberdinak ditu, Euskaldunen komunitatea zenbatekoa den zehazteko, garrantzitsuena, dudarik gabe, gure inkesta soziolinguistikoa da. Posturtean behin egiten da, eta ematen dugu bizirik dagoen eta evoluzioan garapenean dagoen argazki bat. Badira beste batzuk ere. Kasu honetan, egindan laginean, 15 urtetik gorako biztanleak izan dira galdetuak. Inkesta soziolinguistikoan 16tik gorakoak dira, baina ikusiko duzue datuetan koherentzia handia dagoela eta ateratzen diren emaitzak oso antzekoak direla. Orduan, zehazterakoan ze komunitateaz hitz egiten ari gara, esan dezakegu, lan honen arabera, Euskal Autonomia Erkidegoko Nafarroako eta iparraldetik, eta iparraldeko 15 urtetik gorako biztanleen 29,7 direla euskal hiztunak. Orain dela 10 urte baino 4 puntu gehiago. Hemen badago datu bat. Handitzen ari da euskaraz erosotasunez hitz egiteko gaitasuna duten herritarrak. Hemen ez ditugu aintzat hartuko euskara ulertu dezaketeenak edo hizkuntza gaitasun txikiagoa dutenak beraien ustez. Inkesta soziolinguistikoan datu hori 28,4 zen. Duen ikusten duzue bat datozela, naiz eta erramienta desberdinak izan. Eta baita ere azpimarratzen da, Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan, euskal hiztunen kopuru hori handiagoa dela, eta 36% esaten digu, ondo edo nahikoa ondo hitz egiten dutela euskaraz. Keinu bat ikusi dut eta barkatu. Bueno, hori da beraz komunitatea, eta horren gainean aterako ditugu datuak. Azterlan honen arabera, euskal hiztunen artean, ia 50% esaten du parte hartzen duela euskarazko kultur emanaldi edo jardueratan. Populazio oso hartu ezkero, porzentai hori 22,8koa da. Kasu honetan ez daukagu, etzelako orduan horrela neurtu, konparatzeko moduko daturik, baina adibidez hor dago referentzia modura Elkar Fundazioak igaz egin zuen ikerketa, eta han ateratzen zen orain dela 10 urteko datua zen erdia baino gutxiagok parte hartzen zuela. Beraz, hor ere badago koherentzia bat, eta badago garapen edo evoluzio baikor eta positibo bat. El primer dato, por tanto, hace referencia a los vascohablantes de la Comunidad Autónoma Vasca, Navarra e Iparralde, que practican con frecuencia el disfrute de productos culturales en euskera. Y atendiendo al conjunto de la población, el dato sería que aproximadamente 1/4 parte de la población total se acerca a estos consumos en euskera. Si acercamos el foco a la población vascoparlante, vemos que más de la mitad de las personas que se consideran vascoparlantes participa en consumos culturales en euskera. Entonces vamos a ir analizando si comparamos las prácticas culturales en este intervalo de 10 años, pues bueno, vemos que hay una evolución positiva, tanto sobre el conjunto de la población como sobre el conjunto de las personas vascoparlantes. Creo que es conveniente recordar, aunque sea una obviedad, que el grado de conocimiento del euskera influye de manera fundamental a la hora de consumir o participar en prácticas culturales en euskera. Aunque es verdad que existen también prácticas culturales en las que el idioma pues, no funciona como muga o como límite.
Uno de ellos es, por ejemplo, el de la música. Euskal musika entzutea praktika zabaldua da gure artean. Biztanleria osoaren 95% entzuten du maiztasunez euskal musika, edo entzuten ditu euskal musikariak eta euskal taldeak. Eta fokoa euskaldunengan bakarrik ipini ezkero, porzentajea 83,5% igotzen da. Alegia, 10 euskaldunetatik 8 baino gehiagok esaten du ohitura duela euskal musika entzutekoa. Argi dago datua oso positiboa dela, berez eta bere evoluzioan eta hazkunde nabarmena antzematen da kasu honetan euskal gizarte osoan. Bigarren datu bat, azpimarratuko dizueguna, antzerkiari buruzkoa da. Eta azterlanak islatzen du eta adierazten du gero eta ohikoagoa dela euskarazko antzezlanetara joatea. Egia da 10 urte hauetan euskarazko eskaintza ere ugaldu egin dela. Euskal Autonomia Erkidegoko Nafarroko eta Iparraldeko euskalistunen 40% joan da euskarazko antzeslanen bat ikustera azken urtean. Eta igoera oso nabarmena da, lehen 12,6 ziren eta. Eta euskaldunen artean ematen den kontsumo maila gutxi gora bera poblazio orokorraren baitan ematen denaren parekoa da. Beste atal bat, aztertu dena bertsolaritzari dagokiona da, eta kasu honetan ere igoera nabarmena antzematen da. Euskal hiztunen 3 bat baino gehiago joaten da bertso saioren batera. Eta populazio osoa hartu ezkero, porzentajea 15,6koa da. Igoera oso nabarmena da. Orain dela 10 urte, 17% aitortu zuen bere burua praktika honen egile bezala. Ez dakit zuzenean eraginik duen edo ez, baina bazpare, datu kontekstuari dagokion datu bat da, azterketa hau 2008ko irailean egina dago, eta 17ko abenduan izan zen bertsolari txapelketa nagusia. Orain dela 10 urte, bertsolari txapelketa nagusia izan zen, lana egin eta justo hurrengo urtean. Agian, txapelketa nagusiaren oihartzunak izan nezake zeregina percepzio honetan, bi datuak horruzten ditugu. Irakorketari dagokionez, liburuen irakorketari dagokionez, datuak apalagoak dira. Biztanleri osoaren 11,8% adierazten du euskarazko liburuak irakurtzeko ohitura azken 3 hilabeteetan, eta euskal hiztunei erreparatu ezkero portzentaje hori 34,5%koa da. 3 bat pasatxo. Eta orain dela 10 urte, 28,8%koa zen. Beraz, hor, 4 puntuko jaitsiera bat dago. Etengabe ikusita irakurtzen ditugu honi buruzko datuak hizkuntza guztietan, eta gaur bertan ageri dira Espainiako editorien gremioak egindako ikerketa baten datuak, eta liburu den dei dagokienez eta liburu salmentari dagokionez ere, joera hori hor dago, eta euskarazko kontsumoetan ere, argi agertzen da. Azpimarratu daiteke, irakurtzeko ohitura handiagoa dutenen artean, maiztasun handiagoa dutenen artean, kontsumo hori igo egin dela. Ohitura txikiagoa dutenen artean aldiz jaitsi. Zinemari dagokionez, euskaraz ikustea gutxien praktikatzen den ekimena da edo jarduera da, izan du, igokunde txiki bat, dudare gabe kasu honetan ere eskaintzarekin zerikusia du, baina hala ere, ikusten da arlo honetan badagoela zer egina. Euskal hiztunen 3,7%k aipatu du, euskarazko filmen bat ikusi duela aurreko urtean, eta hemen ere badago igoera txiki bat. Eta hemen zehaz galdera berri bat sartu nahi izan da, pixka bat iritziekin zerikusia duena, nola nahiago lukeen jendeak zinea ikusi. Zinea esaten danean edozin tokitan egindako kontsumoa zari gara. Aukera ezberdinak eskaini zitzaizkien, eta ondorio bezala agertzen da euskal hiztunen erdiak gutxi gora bera apustu egiten dutela, edo euskarara bikoiztuta, edo euskaraz azpidatzita dauden tituluak ikusteko. Komunikabideen artean, irratia da euskaraz gehien erabiltzen dira. Euskal hiztunen
%47 baino gehiagok kontsumitzen du irratia euskeraz, eta telebista kontsumitzen dutenak %54 gora dira. Eta hemen irakurketarekin gertatzen, liburuen irakurketarekin gertatzen den bezala, egunkari eta aldizkarien kontsumoa urrunago dago. Alderantziz, praktika digitaletan evoluzio bat nabari da. Euskal musika entzutea praktika digital horien artean oso ohikoa da, eta berak du kontsumo mailarik altuena. Beste kontsumo batzuk txikiagoak dira, baina bai adierazten da, eta agertzen da, eta aitortzen dute euskal hiztunek euskaraz nabigatzeko ohitura dutela eta sare sozialetan euskara erabiltzen dutela. 35-tik 43 bitarteko porcentajean. Analizados los datos un poco en base a diferentes prácticas culturales, también se ha querido obtener información relativa a aspectos más cualitativos de las prácticas culturales. Por ejemplo, se ha preguntado cuáles son las razones de mayor peso que impulsan a una persona al consumo de contenidos en euskera y destacan con fuerza, como razones principales, el compromiso con la lengua vasca, en primer lugar, y como segundo factor, el peso del círculo de amistades y personas cercanas a cada uno como un elemento que impulsa el consumo cultural en euskera. También se ha preguntado por las fórmulas o por las vías por las que la población llega a conocer la existencia de esos contenidos culturales. Y destaca, sobre todo entre los más jóvenes, la importancia de Internet y de las redes sociales como fuente de información. Y también funciona con fuerza lo que se conoce como boca-oreja, ¿no? La relación personal y oral como vía de comunicación. Quedan por detrás tanto la publicidad o la publicidad en paredes, en medios de comunicación, o la cartelería. En esto también influye la edad y el hábitat. La población más joven tiene mayor tendencia a informarse a través de las redes sociales. Lo mismo sucede en las poblaciones con mayor densidad. Sin embargo, en los pueblos pequeños y cuanto más alta es la edad, funcionan mejor los medios tradicionales como pueden ser un periódico o una cartelería en una calle o en un bar. También se ha preguntado por los límites subjetivos que la población tiene ante la oferta cultural en euskera. Es una pregunta que se plantea a toda la población, conozca o no el idioma, y por lo tanto puede suceder que quien responda no conozca objetivamente las posibilidades que existen. En todo caso, un 34% de las personas encuestadas menciona como factores determinantes la calidad y el interés de la oferta. Bueno, es una muestra amplia la que se ha utilizado. Se ha preguntado a más de 6.000 personas, o sea que la dimensión y la magnitud del estudio es importante, y además se ha querido hacer en todos los ámbitos geográficos en los que vive y se utiliza el euskera. Existen datos satisfactorios que muestran una evolución positiva, notable diría yo, en algunos sectores, y destacaría ahí el caso de la música, las artes escénicas y el versolarismo. El ámbito del cine es pequeño, se ve una posibilidad de crecimiento y de mejora que, además, al margen de los soportes que se utilicen para su consumo, seguramente conecta con los gustos de la población, y es evidente que existe un estancamiento en el consumo de eso que llamamos el libro, de la lectura del libro. Y, bueno, esto plantea una pregunta y nos emplaza a los ciudadanos, a las instituciones, al sistema de lectura y al sistema educativo, ¿no? ¿Hasta qué punto se está fomentando adecuadamente la educación para la lectura de libros? Si ese debe ser o no el soporte en el futuro, o si tenemos que tener mayor habilidad para la producción y la oferta de contenidos digitales o de contenidos literarios en soportes digitales que encajen con los gustos de la ciudadanía. Hasi dut azalpena esanez sortzaileak daudela gure kultur politiken erdian, eta
oso garrantzitsua da sortzaileei kontestu egoki bat sortzeaz batera euskarazko kultura emanaldiak eta produktuek hartzaileak edukitzea eta hartzaile horiengana iristeko bideak aztertzea. Azterketa honek adierazten digu badirela sintoma positiboak gure kultur eskaintzan. Eskaintza hori gero eta zabalagoa da, lehen aipatu dut antzerkiaren munduan adibidez oso bistakoa da hori, eta beste euskarri batzuetan eta beste arlo batzuetan, ikusiko dugu adibidez Durangoko azokan nolako eskaintza dagoen, ezta? Beraz, badago eskaintza bat, egiten dira leginek publikoaren gana iristeko, eta ikusten dugu kultura arlo batzuetan, edo jardun batzuetan, badagoela eta ongi eratzuten duela publiko horrek. Dena dela, gure agintaldian behin berriz esan dugu, kultura kontsumoi buruzko eztabaidak objektibatu egin behar genituela eta objektibatzeko datuak behar genituela. Datu horiek beste batzuekin konparatuta koherentzia bat dutenean eta bide baten ikusten dutenean, uste dut areta baliagarriagoak direla eta gure asmoa behintzat hori da ikerketak eta azterketak egiten jarraitzea eta datu objektiboetan oinarritzea egin behar ditugun kultura politikak. Bueno, galderaren bat edo dudaren bat edo komentarioaren bat egin nahi badiguzue. Aipatu duzu eragile, sektoreko eragile indartsu batek orain dela hilabete batzuk aurkeztu zuen txostena, jardunaldiak eta saioak eta egin dira gai honen inguruan eta bastako da badagoela sektorean kezka. Ni jakin nahi nuke datuak objektibatzeaz gain, ote dagoen honetan biderik datu horiek elkarrekin baloratu eta aurrera begira ere elkarrekin jarduteko asmorik, modurik, baliabiderik edo zein da alde horretan artikulazioa, sektore enpresarialaren, kultur sektorearen eta erakundeen artean. Bueno, txostenak honetaz ez du ezer esaten. Orduan hau iritzi bada eta ausartuko niz iritzi bat ematera, baina hau ez da txostenaren ondorio bat. Nik txostena egin duten profesionalak ez ditut nahastu nahi iritzi honekin. Nik uste dut, eta esan dut, nik koherentzia bat nabari dut bai unibertsoa zehazterakoan, badak gutxo gora bera persona kopuru berdina zizketan hori gara, eta nabari dut diferentzia handi bat industriarekin lotutako kontsumoetan eta bestelakoetan, eta industriarekin lotutako produkzioaren kontsumoan eta beste batzuetan. Nik uste dut Elkar Fundazioak egin zuen azterketa lan horrek bete-betean heltzen ziela industriarekin lotuta dauden eduki kultural batzuei. Batez ere, liburu produkzioari, liburu irakurketari, musika produkzioari, musika kontsumoari, eta txosten honek bereak bezala adierazten du soporteen ikuspuntutik eta produktu batzuen eskaintzatik badagoela kontsumo arazo bat. Alderantziz, ikusten da, arte eszenikoekin lotutako jardueratan, edo musikaren kontsumoarekin lotutakoetan, eta hor beste industria bat sartzen da, zuzeneko musika dago, autopromozioak eta autoprodukzioak daude, YouTube dago, Spotify dago, hori beste mundu bada, mundu digital bada, eta hor nabari da, praktikak ezberdinak direla, eta seguruna horrek kezka bat sortzen du, esan dezagun orain arte industria kulturala izan da horri lotuta. Elkarrekin lan egiteko bideak ere jartzen dizkigu. Eta seguruna gauzak gertatzen ari dira, kultura industrietan ere, nola planteatu behar diran ekoizpen berriak, nola eraman daitezken publikoen gana, produktu berri horiek, eta beste arlo batzuetan bezala, honetan ere, uste dut elkarrekin lan egin beharko genukela. Nik esan nahiko nuke Utzidazuani buruzko adibide bat ipintzen, eta arte eszenikoen mundukoa da. Aitzi Berrien zuzendaritzatik lan handia eginda, berformulatzeko antzerkiaren eta arte eszenikoen arloan egiten diren deialdiak, eta txertatzeko produkzioarekin batera representazioaren mundu hori, ez da? Nola lotzen dan, diruz laguntzen dugun sorkuntza hori, gero zirkuituan funtzionatzearekin, eta bi adibide jarriko dizkizuet, eta biak dira azken hilabetekoak. Joan den aste artean, estreinekoz eman zan, Bilbon hasi du bere bilbidea, Simplicissimus, tartean teatroa antzerkitaldeak egindako obra berria.
Simplicissimusek jaso ditu laguntzak sorkuntzarako, baina sorkuntzarekin batera 20 emanaldi lotuta zeuzkan estrenatu orduko. Orientazio bat eta enfoke badago, eta hori elkarlanean egindakoa da. Eta gauza bera gertatu da Zaldi urdina obrarekin ere. Zaldi urdina orain dela hilabete gutxura bera atera da, estrainikoz, eta produkzio horrek ere eukidu sare batean mugitzeko aukera lotuta diru laguntzetatik bertatik. Bueno, hor eredu badago, ez? Eta iruditzen zaigu eredu hori beste arlo batzuetara ere eraman dezakegula. Eta azpimarratu duguna da evoluzioa. Datu hori bere horretan, uste dugu lan hauek duten balio nagusia dela ez momentu bateko argazkia ematea bakarrik, baizik eta urtez urte egin ezkero, hemen 10 urteko epean, proiekzio bat izaten da, ez? Alemanieraz ez dakit, esan egizien, hizkuntzaren bilakaerari dagokionez, liburuan estankamentua aipatu duzue, irakurketa baitala hizkuntza gaitasunarekin lotura handia duen zerbait. Estankamendua aldagai hori kontan hartuta, baina hiztunen kopurua nola hasi den kontuan izan da, estankamendu hitzari eutsiko nioke, edo atzera egite bat ere badago nola bai, nola baloratzen duzu? Estankamentua izango litzake hitz tekniko bat kasu honetan uzten gaituelako orain dela 10 urte geneukan mailan. Egia da, unibertsoa handiagoa dela eta eskaintza handiagoa dela. Konsumoa txikiagoa bada, zuk esan dezakezu, ezta? Tartaren zatia txikitu egin dela. Hori bai dakigu hizkuntza guztietan gertatzen ari dela. Bai, hori esan behar nuen, irakurketaren... Zer egiten da ondo, zer funtzionatzen duen, eta zer egiten den Euskararen ikusi behar, zertan asmatzen dugun, eta asmatzen ari gehan edo ez ikusteko, eten. Simplemente se han tomado de las más de 6.000 personas encuestadas, ¿verdad? No sé si justo en el punto de la lectura, si habíais tenido en cuenta tal vez otros medios por los que se consume, como por ejemplo el libro de guía, que lo consulté la semana pasada, así que tiene unas cifras bastante positivas del consumo de libros en euskera. En la lista de los 10 libros más prestados están muchos títulos en euskera. No sé si tenéis en cuenta eso para esta evaluación. Esa parte estaría en una de las últimas diapositivas en la que hace referencia al consumo de literatura en soportes digitales. La parte primera, la que hace referencia a la lectura, estamos hablando de libros físicos como elemento de objeto de medición, sí, en papel. Y efectivamente, el liburutegia en su dimensión es una oferta que está creciendo, pero que tiene sus propios sistemas de medición y que como tal no hemos incorporado en esta encuesta. Vale, solamente con los 6.000 y pico. Sí, eso es. Pues no, eskerrik asko.